Eskerrik asko gaur etortzeagatik egin duzu sakrifizioa seguruenik larun batean. Lagun artean gaude, nik uste denok elkar ezagutzen dugula eta posten naiz. Zera gaurko solasaldi honetan elkartu garelako ez da. Gandiagaren Arantzazu beraz, elkarrekin lan egingo dugu. Nik esango dio, noiz behin kabie pasa jarri zera diapositiba. Ze aterako ditugu Gandiagaren poesi irakurketa bat izango da funtsean gaurko hau. Eta orduan pantailara aterako ditugu elkarrekin irakurtzeko ere eta hortan lagunduko dit berak ez da. Bueno, Jose Azurmendi hilberriak, dela 2 hilabete eta erdi hil zitzaigunak, badu idazlan oso erakargarria Arantzazuri buruz. Arantzazu bere gogobetaren ispiluan. Bertan azaltzen digu Arantzazuk berak, fraideek, erromesek, sermoilariek, historialariek, nola ikusi duten, nola irudikatu duten Arantzazu. Andre Mariaren aurkinkutza miralizkoa, agerpena, ondoriozko Euskal Herriaren aro berria, euria, bakea, simboloiek, Arantzazuko parajearen deskrizioa, basamortu gogorra eta alderebesa, Garibai, Gamarra, historialariak, Arantzazuko santutegiari buruz, ermitagintzaren eta elizagintzaren mistika, erromes penitenteen irudia, penitentien benetan Lizarraldek, horien ibilbide neketsua, gurutze bidearen inguruko gaubeilak, erromesenak, erromes bideko gurutzeak, bueno. Baita Arantzazu Euskal Herriko aldare nagusi, zeru Arantzazun, eta behaldean infernu ez dugu esango, baina mundu galdua, zeru Arantzazu mendian Sinai, Arantzazu Sinairen konparazioa. Oraindik ere Arantzazu eta Euskal Herrian, Arantzazu Euskal Herriaren erdigune, Lizarralde, Euskaldunen ama, Lizarralde, Andre Maria Arredimira los Cantabros idazten zuen Luzuriagak. Irudikapen guzti hau, honek tradizioan hainbeste indar eduki du Arantzazu irudikatzen ez da. Jose berak, Azurmendik, badu liburu mardur bat idatzia, lehen aipatu dut berak ere, azken egunak Gandiagarekin. Non Gandiagaren begietatik oso bestelako Arantzazu ikusten eta interpretatzen saiatzen baita. Aitor Zorral, barkatu. Aitorrek berak idatzi dugu oraintxe, atera berria berotan oraindik liburu jakin aldizkarian, eta esaten du, uste dut liburu hau, Joserena, liburu osoa Gandiagaren mundu ikuskera, Gandiagaren Arantzazu. Lapurtu egin dititulua. Gandiagaren Arantzazu. Arrazoimenaren bidez ulertzeko eta azaltzeko saiakera dela, liburu osoa. Eta bide batez, sakoneko Azurmendi ulertzeko gakoa. Galdetu konformeago? Bai, konformeagok idatzi dugunarekin. Jose Azurmendi izango du gain zuzen pixkatxoat gidari gure solasaldi honetan, eta horregatik aipatu nahi izan dut hasiera honetan, ezta? Arantzazuren irudikapen historiko eta tradizional hori, lehen aipatu ditugun elementu guzti horiek eta simbolo horiek, hori jaso zuen Bitoriano Gandiagak ere, mutikotan eta baita ere gero. Gandiagak berak Arantzazuren ikuspegi tradizional hori nola zahar berritu eta aldatu digun, horixe dugu hain zuzen. Arantzazu berriaren
testigu eta irudikatzaile izan den, hori da gaur bizkatxo bat ikusi nahi duguna, ezta? Vitorino Gandiaga Bizkaiko mendatan jaioa badakizuen. 10 urterekin Arantzazura etorri zen, bertan 4 urte eman ondoren beste 2 foruan beste bat zarautzen eta 3 Erriberrin eman ondoren berriro 1950ean itzuli zen Arantzazura. Eta geroztik bertan bizi izan zen, bertan hil arte. 50 urte pasatxo Arantzazura. Hemen bizi izan zen. Hementxe hitz emblematikoa da Gandiagaren poesiatan. 50 bat olerki baditu hitz honekin hasten direnak. Hurbiltasun eta bertakotasun horretatik, lekuko izatetik idazten du Gandiagak. Arantzazurekin bat eginda bizidan beran, Arantzazu bizidu Gandiagak eta Arantzazuk bizidu Gandiagan. Bizitze horretatik datorkio Arantzazu kantatzu beharra. Arantzazu dut kantagai da bere poesietako baten hasiera. Arantzazu dut kantagai hementxe bizi naiz fraide. Hurbiltasun eta bertakotasun horretatik kantatu zuen Gandiagak Arantzazu. Arantzazu dut kantagai liburuan, hemen liburu honetan, Gandiagaren Arantzazuri buruzko olerkien antologia argitaratua dut, eta 5 ataletan dago banatua. Andre Maria, Harria eta Elorria, Lurra eta Lurraldea, Jendea eta Herria, Erromesak eta Fraideak, Basilika Berriaren kantua, eta azkeneko hain zuzen hementxe bizi naiz, azken 5. atala. Eskema beretsu erabiliko dugu gaurko solasaldi honetan. Beraz, idatzita eta argitaratuta dagoen liburu honek ere lagundu dit pixkatxo bat. Honetara idatzi zuen Gandiaga berak bizitzaren azken aldera. Pozgarri zait Arantzazu bizitzea eta nire bizitza eta bokazioa mantentzen, zaintzen, gauzatzen eta gozatzen laguntzen didan hemengo giro guztia. Irakur dezagun beraren olerki labur hau 3. Eskuz idatzitako jatorrizkoan ikus dezakezue baita ere berak aipatu duen bezala, bere zuzenketak. Hemen bizi naiz, hementxe, Arantzazu honetan txe. Hemen bizi naiz hementxe, Arantzazuko amaren santutegian bertan txe. Zorion handitzat daukat Arantzazun bizitzea, hemen anai askorekin toki honen zerbitzuan gaut egun aritzia. Hemen beraz hementxe, honetan txe, bertan txe, toki honen indar handia dute hitzuek Gandiagaren olerki honetan eta Gandiagaren poesian oro har. Eta zorion handitzat daukat Arantzazun bizitzea, 50 urte. Zoriontzu bizi da Arantzazun eta Arantzazu kantatu zuen bere obraren parte handi batean. Batez ere Elorri liburua eta 3 gizon bakarka liburuan. Hiltzean argitaratu gabe utzi zituen hainbat testutan ere Arantzazu du kantagai. Horietatik bat da hemengo hau, 4. Beraren hiletako egunean orduko Euskaldunon egunkariak lehenbizikoz argitaratu zuena. Arantzazu dut kantagai, bera dut bizitza, eta Arantzazu dut kantagai hementxe bizi naiz fraide. Ona deitu ninduzun, hemen gotu nendin, hemen gotu nintzaizun, hemen egin. Bat nauzu arkaitzekin, bat Elorriekin, bat bere Arantzazu den guztiarekin.
jauna da arantzazun guztizko guztian. Azken bilerro hauek, aparte, eskuizkribuan aparte samar daude, eta ez da genora interpretatu zuen Euskaldunun egunkariak ez zituen argitaratu. Nik jaso egin ditut eta jasotzekoa direla uste dut. Azken bilerroak aparte dauden arren, jasotzekoa direla uste dut, badute beren misterioa. Jatorrizko testua gainera jauna da arantzazu enerik ez dut uste dagoenik. Baina irakurri arantzazun bestela ez du zentzondirik, ni neuko arantzazun irakurri nahi dut, edo irakurtzen dut, baina problema zera hori aparte, esaldi borobila sakona da, bai ez da pensendoa Gandiagak arantzazuren gain egiten duena. Jauna da arantzazun guztizko guztia. Beste nonbait, neuk idatzia dudanez, zalantzarik gabe arantzazuko eta arantzazunen poeta da Gandiaga. Baina ez da arantzazuko poeta lokala, txokoan geratua. Esan aldugu Euskal Herrira eta mundu zabalera begiratzeko talaia duela berak Gandiagak arantzazu. Bestalde arantzazu ez du bizileku eta lantoki soila, beraren kantagai harrigarri eta guzti izanik. Giza esperientzia aberats eta unibertsala agertu eta adierazteko gaia eskaintzen dio Gandiagari arantzazuko. Sarrera moduko honen, luzetxoa, sarrera moduko honen ondoren guazen bada gaurko gaira, Gandiagaren arantzazu. Eta hasiko gara Andre Maria, Harria eta Elorria. Ez dakitelen eman duen zera indize laburtsua, baina ez du uste bigarrena edo dela, bai, indize laburtsua. Arantzazun bizi naiz, arantzazun du kantagai, olerkiak idatzi baino lehenago, 1980 beste hau idatzia zuen Gandiagak. Arantzazun dago nire lana eta bizilekua. Arantzazu santutegi eta bakarleku duzu. Andre Mariaren irudi zahar baten inguruan sortu eta hasi da arantzazu. Bada 500 urtez gora Euskal Herriarentzat fraide komentu handi eta arruntu baino zerbait gehiago dela. Andre Mariaren irudi zaharrak erakarmen izan du alde batetik. Bestetik, fraideak izan dira erromesarekin hitz egin dutenak. Arantzazu ardatz eragile izan da Euskal Herrian. 3 protagonista testu honetan, irakurri dugu testu honetan, Andre Maria, fraideak eta erromesak. Arantzazuren historia modernoaren erdigunean Andre Mariaren irudia edo tailua dago, jakina. Gandiagarentzat. Rodrigo Baltzategikoak aurkitu omen zuena, arantza edo Elorri gainean. Iruditxo hura urte askotan agerpeneko ermita txikien egon zena, bere soiltasunean 17. mendearen hasieran, Eliza handitzean aldare nagusira eraman zuten. Orduan zurezko euskarri eta armazoi baten barruan ipini zuten, mantu handiz bilduta. Gero, 18. mendean, 1760 justu, zilarrezko kamarinean ipini zuten, zilarrezko aureola eta guzti. Eta 1886an koroatu zutenetik, urrezko koroa ipini zioten buru gainean, eta zilarrezko erakus lehioan jarri zuten. Gutako gehienok ezagutu dugu horrela Arantzazuko Andre Mariaren irudia. Horrela ikusten eta miresten eta beneratzen ohituta zeuden erromesak eta fraideak. Horrela ageri zitzaion Gandiagari ere mutiko zenean eta horrela iraun zuen 1963 arte.
Gandiagak berak irekitzekoan, Gandiagak berak ere kantatu zuen. Kantatu olerkiren batean Benediktarakoan kamarina distiratsua irekitzekoan debotuek sentitzen zuten zirrara, badu poesiarik. Baina errebelazio moduko eduki zuen Gandiagak, teologiako ikasle zelarik. Honetara kontatzen digu berak, nola deskubritu zuen arriskua zela Arantzazoko Andre Mariaren irudia. Honela dio, orduan Ama Birjina trapu artean jantzita zegoen. Burua bakarrik agerian, eta korobetzarrel zilarrezkoa batekin burua ere. Asko goresten zen argi eta zilar artean eta mantu bandi eta perlaz jantzitakoen barruan ikusten genuen Arantzazoko Andre Mariaren irudia. Batzuk zerbait bizia edo zeruzkoa edo ikusi bide zuten, beren hitzen bidez adierazten zutenez. Nik ostegunetan kamarinera osterotxoa egiten nuen, ahalik eta gertuenik ikusteko. Hainbeste zapi artean ageri zen apurra, amaren eta semearen musu eta eskutxoak ziren eta polita ziren arren, nik arrizko ikusten nituen eta hala kantatu, norbait zuen aprobazio handiagorik gabe. Andre Maria hura arrizko zela behin eta berriz errepikatuz. Bere testua izan da, Gandiagaren testua. Pasa 5. mesedez. Arrizkoa zara, lehen ere ikusi duguna, arrizkoa zara irribarrezko harri, triste eta hotzezkoa. Elorrian zagoz, irribarrezko triste irribarrezkoa. Arantzazoko Andre Mariaren bigarren aurkikuntza moduko izan zuen Gandiagak. Gandiagak horrenik eta gero jendeak guk izan dugu. Behin eta berriz dator bere olerkietan Gandiaga arrizkora. 5 aipatu zituen bere hitzaldi batean. 5 poesia Andre Maria arrizkoa kantatzen dutenak. Zikot aipatuko hemen. Eta gaineratu zuen bertan hitzaldi hartan, hauek aipatu zituen hitzaldi hartan, gaur gezurra badirudi ere. Batzuentzat eskandalosoa zen hori orduan. Nola nahi ere, nahikoa berria. Andre Mariaren tailua ez da irudi ura zerutik jaitxia edo arrizkoa da. Arantzazoko arkaitzen fruitua benitzan. Gandiagak bazekien Andre Mariaren tailuaren harri etzela Arantzazoko kareharria, baina Arantzazoko arkaitzen fruitua edo ikusten du. Eta elorrian zagoz. Elorria ere eskutuan zegoen, zurezko armazoioaren azpian. Poetak ikusi du nola dagoen arrizko irudia elorriaren gainean, eta Arantzazun edonon ikusi dituen elorriez gogoratu da. Edertu eta paindu zaituzte, baina zu ez zara hori. Zilar eta ispilu artean gustagarria bazara, zu ez zara zeu. Irribarre tristea ikusi dio Gandiagak arrizko Andre Mariari, benetan tristea ote da, bada bai. Baina ona zer dioen beste olerki batean, 5. Bai, 2. hortan. Arantza gainean aurkitu zintudan, zure irribarrea nahi gabez lekoken Andre batena zen. Errukin intxazun negar egin eban.
Jose Azurmendik Gandiagaren poemak irakurri zonetara dio. Andre Mariaren irudia egiaz jazten duena ez da. Arripitxi edo broderia zapaindutako tisuzko mantua, belanuikatu zaizkion erromesen historia da. Gandiagak, Arantzazuko arrizko irudiari begira, otoitz eta kantaz han kontsolatu diren milaka eta milaka erromesak ikusten ditu. Beren oinaze eta pena isilekin. Horregatik da arrizkoa. Horregatik etorri da elorrira. Dago elorrian, irribarretxo arkaiko arrizko batekin erromesari begira. Joseren testua. Arantzazuko erromesak bere oinaze eta txekabezko bizitzaren ispilua eta eredua ikusten du arantza gainean, dagoen Andre Maria bere tristuran irribarre bihurtuan Gandiagaren begietan zeigarrena. Zeuregan aurkitu dut neure antzinakoen antzinako mina. Neure antzinakoen lor eta eraman zahar irribarre egina. Arrizko Andre Mariari bizitza eman erromes fededunek ematen diote beren otoitzekin zandigu Josek Azurmendik. Irudiluke haren irribarrea erromesen bizitak eta hurbiltasunak eragiten duela, zazpi. Hil ziran erromesak otoitz eta abesti. Ia bizitza emon eutxien harri landu lakarrari. Ordutik etzara ia irudi arrizko, ordutik zerbait dozu bizitza delako zerbait, bizitzasko. Arantzazuko simbolo nagusi bihurtu zituen Gandiagak harria eta elorria. Bi elementu natural Arantzazun edonon aurkitzen ditugunak. Biek batean. Elorria sarritan arkaitzarekin bat eginda dago, egarri minetan eta zarpailduta eta arkaitzetik ateratzen dela dirudi. Geroago, Eliza Berriko dorretan harri bihurtuko da elorria. Andre Maria arrizkoarekin bat eginda dauden harriari eta elorriari nolabaiteko balio sakramentala ematen die Gandiagak. Eta horrela ikaragarrizko errealismoa eman dio Arantzazuko espiritualitateari, bertako lurrari eta lurrean harriari eta lurrean elorriari eta arkaitzean elorriari lotuz. Tradizioak esan da genekien elorri gainean aurkitua zuela Andre Mariaren irudian. Hamaikatxo poeta eta bertsolarik kantatu izan du bere harridura, zeruko ama eta erreginak bere jarleku eta tronutzat arantza zorrotzeko elorri mingarri aukeratu izanagatik. Torren inguruan espiritualitate hunkigarria oinaziari lotua landu izan dute predikariek. Gandiagak ordea giza bizitzaren simbolotzat dauka aurrenik elorria, eta horra aurkitzen du Arantzazuko Andre Mariarekiko kidetasuna ere. Elorri hartu zuen giza bizitzaren irudi bezala. Elorrian giza bizitza, bere joranez eta bere minez, bere noizik behinko pozez, baina giza bizitza ez zegoen elorrian, aldea nuen eta inguruko gizonetan idatzi zuen Gandiagak. Joranez eta minez eta pozez. Elorri ez da ordea, giza minaren eta horren lurtasunaren eta arrizkotasunaren irudia soilik. Bada horren goranzko
irrika eta aldizkako pozen irudia ere, batez ere lore zuriz jantzita gertzen zaigunean. Gandiagak parekatu egiten ditu nola baita Andre Mariaren arrizko irudiaren irribarrea eta gizon emakume lurrezkoaren goranzko antzia beharra. Airezko lorearen antzeko irribarrea da Andre Mariarena. Era berean gizon emakumeak geure lurrezkotasunean badugu sinesmenak ematen digun leia transcendentearen distira modukoa. 8. mesedez. Arrizkoa zara, baina zuri harrian bada elorri ondoan airezko lora bat lez, egari dagoen parirri zahar eder bat. Lurrezkoa gara, baina gure lurrian bada lehengo potinguan guren ondakin bat lez, joran ez dagoen sinesmen erluz zahar bat. Potingua, putzua, urputzua. Elorria eta harria arantzazu dira, Andre Maria dira, gizon emakumeak gara, Euskal Herria da. Arantzazu, arkaitz eta elorrizkoan arrizko tailua berez. Arrizkoa eta elorrizkoa. Bere arrizko elizan eta bere puntatzo zorrotzeko arrizko dorreetan. Eta aurrialdeko friso eta frontoiko apostolu eta estatua arrizkoetan. Kanpotik arriotz eta zorrotzeko da arantzazuko eliza. Barruan ordea, zurezko sukalde bero bihurtzen da. Eta bertan Andre Maria irribarrez erromesei, fededunei eta bisitariei harrera gozoa egiteko. Gotor da arantzazu. Arantzazuk barru abegitsua du, idatzi zuen Gandiagak. Eta honetara deskribatzen digu Eliza barruko sukalde atsegina. 9. Sukalde handi modura, barru edatzu prestuan, argiluna eta leilura, eta giro atsegina, bakezko xarma puntuan. Ole pela da nagusi, zapaiz lurzoruz absidez, ole pela da nagusi, eta margoen mandatu erlasagarria airez. Beiratek fineralgia kolorezko musik, beiratek fineralgia kolorezko musika da argilunean argia. Gorteiatuz askotara Virginaren irudia. Kontraste hori, kanpoko arantzazu gotor horrena barruko sukalde beroa. Jose Azurmendi aipatu atzera, Gandiagak arantzazu hau da, erromesen harima, esperantza ama Virgina, modu berri batean ikusten irakatsi dio Euskal Herriari, arantzazuri berari. Arantzazuko Andre Mariaren tailuaren ikuskera berriarekin arantzazu osoaren interpretazio berria ireki zuen Gandiagak. Errealista, lurtarra eta harritarra. Arantzazuko lurraldeari arkaitzei eta espazio hori itxatxia. Andre Mariaren irudia erantzi eta bere harrigarrizko irribarre xume eta hurbilekoan ikusteak, eskamari barroko zerutiar hartan, eta bai gaurko abside kosmiko horren erdian, aldaketa handia markatu du Arantzazuko irudikera osoan eta Arantzazuko espiritualitatean. Guazen bigarren alorrera esan dezagun, Arantzazuko lurraldea.
Arantzazuko paisaia baino askoz gehiago da Gandiagarentzat. Arantzazuko paisaia baino askoz gehiago da. Arantzazuko lurraldea da. Arantzazuko lurra eta espazioa ikusteko modu ezberdinak eman dizkigute historian barna historialariek, ezagutzen duzuenez poetek eta sarmoilariek, baita bertsolariek ere. Arantzazuko historia modernoaren hasierakoei buruzkoen lehen berriak eman zizkiguten Esteban Garibairentzat Arantzazu paraje ezin basatiagoa zen. Lo más áspero, lo más retirado e inculto de toda Cantabria y aún de toda España. Profundo e inhabitable yermo. Eta Gamarrak, Arantzazuko lehen historialariaren Gamarraren esanetan, nunca esta tierra fue pisada por pies humanos hasta que por impulso divino vino a hallarla Andre Mariaren irudia, el dicho pastor Rodrigo. Era esta montaña asperísima, cerrada e inculta. Bere gelan idatzi nahian diardu Gandiagak, papera aurrean. Eta Arantzazuko mendien eta basoen argazki modukoa ageri zaio aurrean. Iturri ugari da papera. Inguruaren ispilu handia eta argia. Irudi ugariz bete eta edertutako pantalla iradokiorra. Gandiaga irakurtzen ari naiz. Erlieberik erabakiena duenaren gainez, erabili dezaket eskua, boligrafoz markatuz haren silueta, mendien silueta. Orografia handi baten begitazioa da paperean ageri zaidana. Zaidanetik ikusgai nabariena. Aloina, Artzanburu, Aizkorri, Urbia, Holtza, Artia mendikatean. Inguru jagi horren dobian, izur eta tolestura handiko altzoan, erdigune, Kukulu eta Muin Berton, Arantzazu. Mendien altzoan dago Arantzazuko santutegia, Gandiagaren ikuspegian, altzo batean bezala. Inguruko mendiek eratu eta babesturiko kabila bezala da. Horrela ikusi izan zuten bera baino lehenago, beste batzuk ere bereziki Mitxelenak kabila bezala Arantzazuko santutegia. Gandiagarentzat ordea ez da ametsetako kabia, ameskabia, zu zer dezu Arantzazu, ameskabi otoizleku. Begiz ikustatu eta paperean deskribatzekoa da Arantzazuko santutegiaren altzoa, arkaitzetako abia. Eta altzo horretan bizi da bera. Eta mila bidez eta mila bider ibili ditu inguruko mendiok eta arrook eta Arantzazuko lurralde osoko txokoak ezagunak zaizkio Gandiagari. Arantzazuko mendietako ibiltari aparta zen Gandiaga denok dakigunez. Honetara eman zigun berak bere ibileren berri, Arantzazutik Urbiara, irakurtzen ari nez bere testua, Arantzazutik Urbiara ostera ordu betean eta abitu eta guzti erraz egiten nuenean. Baskari Urbian izaten genuen dia de campo edo mendi egunetan, San Juango bidez Mikelete, joan zaiteztez guztietatik bide eginez, San Juango bidez Mikelete etxe zaharrez, Burgamendi Maldaz behera, Arabako larreara jaitsi, karretera hartu eta Aspuruz, Narbasaz, Galarretaz, Sanadrianerako bideari heldu, eta Bazkal ordurako Urbiara sobra ere goiz iristen nintzenean. Mendiegun libreetan gomistegin 5 eta erdietako meza eman,
eta loinara igo, eta botreaitz, arkaitz, hartzan buru arbelaitz, aketegi, eizkorri, Sanadrian, Malkorra, Aumategi, Degurisa, Ugastegi, Araosti, pozik, etxeratzen nintzenean, orduan baizazoia. Zenba denbora nahi egiten zenba? Famatua zen, Gandiagaren abaila aldapan gora, ibilien ordean, ibili ezazik, gelditu eta ikusi ere makina bat egiten zuen geldialdi, eta inguruak miatu eta bazterrak eskustatu eta zaindu. Bere poema honetan kantatzen dugu nolakoak zituen ibilerok 10. Arantz eta onantz ibiltari, bidez bide baino, bidez kanpo usnari, gauza berrien bila edo gauza zaharren ikuspegi berrien bilaketari, ibilin atzaizu abenturari. Hauxe duzu nire kurrikulum bitai, edota nire bizitzaren nondik norako guztiaren berri. Inor asko kaintzat hartzen ez duen zenbait xehetasuntxo izan dut neure jostagarri eta lorkizun urri. Galdutako bide zahar bat zenbait trikuarri, iturri goroldioz estali ahantzi bat, eta gizon astarna erdi galdutakoen antzi, ilusio, eta neke basoetako isiltasonian, galduago baten dindirri unkigarri baten hitz erdi ulertezin eta misteriotan nahasi. Zuaitzek eta belarrek eta harriek eta lurrak dakiten nire begien gutizia luze eta jakin nahi eta ikusura biziaren beroa. Horra, nola ikusten duen bere burua mendietan ibiltzen eta deskubritzen. Bukatzen da biziaren beroa zenbateraino aritu den sumakari. Hor, behan erderaz ekarri dizuet horko paste bat, ze oso irakorri dut horrela, inolako komari gabe eta nahiko komplikatu ezerak zurgaitz aldizkariak, zenbaki berezi bat atera zion Gandiagari 2003an, eta poesio honen atzati hori, ezera hor azpimarratuta dagoen zati hori itzuli zuten da erderaz irakorri nahi dizuet, behar bada, sakontze aldera, ezta? Algunos pequeños detalles que nadie toma en consideración han sido mis únicos pasatiempos y mis escasos logros. El viejo camino perdido, algún dolmen, la fuente olvidada y cubierta de musgo, y el cuidado de las huellas de los hombres, mezcladas con el eco casi incomprensible y misterioso de un rastro enternecedor de alguien absolutamente perdido en los bosques de ilusión y pena. Horrela interpretatu dute testu hori, Gandiagaren mendi bilerak beraz. Zentzu guztiak irekita ibiltzen zen Gandiaga, begiak, sudurrak, belarriak, irekita eta zabalik. Txorien kantari, eurien lotsari, uraren ibiliari, belarraren mugimenduari, behorren irrintziari, bideetako jendeen zurrumurruari, pinuetako txitxarren musikari, denei adi. Zentzuak zabalik ingurune naturalak eskaintzen dionaz gozatzeko eta horrekin bat egiteko. Eta eskua gertu ingurunea zaintzeko, bazterrak zaintzeko, zuaitzak landatzeko, iturriak garbitzeko, bideak txukuntzeko. Gandiagarentzat ingurunea ez da natura abstraktua. Begien aurrean duen eta oinez
darabilen lurralde konkretu eta bizian, bizigarria eta bizitzekoa, eta historia bizi luzekoa da. Hori da Arantzazuko lurraldea. Eta lurgaina da, lurra gaineko zuaitzak, hegaztiak, narrastiak, behiak, ardiak eta zaldiak, eta bereziki lurgain honetan bizi diren, eta bizi izan diren, jardun izan duten eta diarduten jendeak dira. Eta lurpe ere bada, utziteko aztarnak eta ondarean, bereziki antzinako eta berrikiago, bizi izan direnen aztarnak eta ondarea. Horien bila ere jarduna da Gandiaga, saiatuz. Eta trikubarri eta zutarri prehistorikoak aurkitu eta azaleratu ditu. Eta erromatarren garaiko Urbiako aztarnak sumatu ditu berak eta erakutsi arkeologoei eta bereiekin aztertu. Hori dena, Arantzazu bizi eta gizatiarra da Gandiagarentzat. Gandiagak sumatzen eta kantzatzen dituen naturako elementu guztiak, lurra kontzeptuak biltzen ditu beraren baitan. Eta Azurmendik dioenez, berez lurra ardiak, bideak, paisaia, urtaroak, bizitza, heriotza, Gandiak kantatzen dituenak, are hilezkortasuna, gai bakan solteak dira oraindik. Gero, lurra kontzeptu sustantzialean trinko lotuko direnak Gandiagaren pentsamentuan. Denbora eta espazioaren, euskaldunaren, bizimoldearen eta pertsonalki Gandiagaren ikuspegi sintetiko batean, lurra sintetizatzen ditu. Lurraren gaia Gandiagaren elorri liburuan bertan ageri da, beraz ez da berria, berak lehenengo liburu horretan ageri da, batzuetan konotazio negatibo eta guzti ere bai, lurrak Kristo espiritualitatean euki izan duena, eta hori ere jasotzen da inoiz Gandiagaren poesiren batean. Baina lurraren gaiak indarra hartu Gandiagaren poesian gero hartzen du. Batez ere, 3 gizon bakarka liburuan, non lurrarekin identifikatzen baitu Gandiagak bere burua. Amabi. Lurrean bai, lurrean bizi naiz, lurrean dut bizi gaia eta bizi lekua. Lurrean zutitzen naiz goizoro, lurreko arbolen artean, lurreko gizonen artean, lurreko aberen artean. Eguzkiaren, euriaren eta lainoaren azpitan aritzeko. Lurrean bizi dut lurraren existentzia zohararazzi ninduen bizitza. Lurraren zurrumurruetara begi eta belarri zabalez ernai jartzen zaidan bizitza. Lurreko existentziaz kezkarazten hauen bizitza, pentsakor eta aztertzaile, zerura begira geratzen zaidan bizitza. Lurrarekin batera bidearena da Gandiagaren olerkietan elementu nagusietakoa Arantzazuko lurraldia ikustian eta bizitzian. Bide ugari dago gurutzatu Arantzazu. Arantzazu bidez eta giza bizitza inguratua dago antzinatik. Urbi aldetik beste 1000 bide. Arantzazu zentro bada, ez da bazter bat. Horrela esan zion Gandiagak Jose Azurmendiri. Eta Azurmendi berak gaineratu zuen. Arantzazu ez dagoela mundutik aparte, baina 11 bide zaharren bidugurutzean, Lizarraldek ere, erreparatua Lizarralde historialariak, erreparatua zuen. Baina hori inspirazio bat bihurtu Arantzazuren esanaia interpretatzeko lehena Gandiagak egin du. Eta bidetan jendeak irudikatzen ikusten ditu Gandiagak, ibilian
jardunian, solasean, kantuan, ondobide sakonik bada Arantzazun idatzi zuen. Ondobide sakonik bada Arantzazun, aldapa bakoitzian zehar arnasa alakoz ondo beterik. Hoi zenbat bularreko sentimentu eder, zenbat tristura gozo, zenbat itxarropen. Zenbat antxia luze, zenbat gogo zapzpi koloretako irakurtzen dugu bidetan. Ezagutzen dudan erromantzetegi ederrenak dira bideak, Arantzazuko bideak. Ezagutzen dudan erromantzetegirik ederrena dira. Entzun ditut berak erromese kantatu dituzten, bidea egina ez Arantzazura iguaz kantatu dituzten erromantziak entzuten doalako Gandiaga Arantzazuko bidetan dabilela. Amairu mesedez. Bide zaharrok noizbaiteko artegi eta esparru ondatuok, astailarrak, oteak eta txarakak jantzi, arrobi aspaldikoak hemen edozein muino eta mendi maldatako babesgunetxotan, bertan bera eta asturik hauesek ditut nik, lehenengo gizaldi apalen lekuko maitagarri eta hurbil. Euren esankizuna txoak ditut, entzukizun, eta neure ez jakinean, haien noizbeiteko bizialdiaz egiten dut amets, eta badakusat jende saiatuz, jende sufrituz, janez eta jantziz eta atxekabez urri biziden jendez sentimendu handikoz, arduraz zaindurik artalde txikietako ardia kontatuz, sendatuz, eraitziz, arrobietako aitz zirriztuetan zurezko ziriak tinkatuz, arri mokorrak arbastuz, argitik argira lanean, bustitaz arri edo izerditan blai, eta zikin, ipuinean, munduan murgil, jaiegunetako atsedan aldi laburra eta beste gozamen asko gabe, bide zaharrotan zehar, esparrugon ingurutan, arrobion inguru, arri portortsuetan. Ora, nola ikusten duen, dituen Arantzazuko mendiak jende biziz beteak. Lurgainean eta lurpean usnatzen, aditzen eta aurkitzen ditu Gandiagak Arantzazu aldian ibiletako jendeak utzitako seinaleak. Kobazulo eta historia aurreko aztarnetan, bideetan eta mugarrietan, iturri eta arrobietan, borda eta basarrietan beraz. Eta Arantzazu lurraldearen atala bukatzeko nabarmena da, Arantzazuko lurraldea bi alderditan banatzen duela, denok ikusten dugu, gure arro handi horrek bi alderditan, batetik Artia hegoaldean eta Aloña iparraldean. Oso lur diferenteak, bata basoz betea, bestea soilagoa, baina geografia aldetik aparte, Gandiagak bi historia ikusten ditu alderdi batean da bestean. Arantzazoko Andre Mariaren eta Santutegiaren historia Aloña aldean gertatu da, Aloñako Andre Maria da. Baina Gandiagak ezin du ahaztu beste historia luzea gertatua dela Artia aldean. Eta Aloña maite zuen bezala, Gandiagak Artia ere, eta Artiaren historia edo prehistoria maite du. Bien arteko kontrastea eta bien arteko kidetasuna kantatzen ditu olerki honetan 14 mesedez.
Arantzazuko mendiak Aloina eta Artia. Aitz eta larre Aloina, Artia baso bertsia. Artia baso bertsia, itzaltzu eta handia. Arantzazuko mendiak Aloina eta Artia. Zuaitzez belardiz aitzez tarteko zabal guztia. Hango eta hemengo etxe banaka batek jantzia. Arantzazuko mendiak Aloina eta Artia. Artia aspaldi zaharra, Aloina garai berria. Bien arteko erreka, bien arteko zubia. Arantzazuko mendiak Aloina eta Artia. Artia lotaratua, Artaso. Artia lotaratua, Aloina iratzarria. Aloina eraiki berri, arrizarrez eraikia. Arantzazuko mendiak Aloina eta Artia, Artiaren ainu berantz Aloinaren ibargia. Aloinak begi bistan du Artiaren edestia. Ederki, hori baraz Arantzazuko lurraldea, bono, nola goaz. Hirugarren atala Arantzazuko jendea. Aipaturiko Garibai, Gamarra eta Luzuriak historialariek erabilitako hitzen, aipatu ditugun desierto, yermo, hori antzekoak erabili izan dituzte baita ere gure hurbilagoko jendeek bertsolariek. Eta horrela, Jose Maria Matias Balerdi, hau bertsolari, 19. mendeko bertsolaria da, Arantzazu kantatzen duena. Eremua eta paraje tristea da Arantzazu. Jose Mari Sarasola Lexo, bertsolarientzat, leku esklabua da Arantzazu. Gandiaga guztiz bestela ikusten du Arantzazu, orain arte esan dugunaren, horren historia, horren historia eta horren oraina ikusten ditu. Lur gizatartua da Arantzazu bere osoan historia aurretik hasita. Gizon emakumeen lurraldea da Arantzazu. Hala izan da. Hau arkeologo batentzat idatzitako zera da, olerkitsua, eta hurrengoa, biak, bizatiak. Gizonak noiztik izan du babes Arantzazu, menditarte hau gizonak maite izan du. Gizonak maite izan baitu, are eta maitea garriagoa Arantzazu. Giza honek zapaldu duten lurrezko arra bakoitza poema zereinda dago. Giza honek zapaldu duten lurreko arra bakoitza dardaraz dago, izketan dago, norkentzun zain dago. Denetareko herri jendea ikusten du Gandiagak Arantzazun eta lur eta mendi hauetan. Bertan bizi izan ziren eta bertan beren aztarnak utzi zituzten, historia aurreko jendeen gandik hasita, Antonkoba, Artaso, Artia. Erromatar imperioaren garaikoak ibili dira, eta galtzara ireki eta beren aztarnak utzi dituzte, Urbian. Oñatik Alagorriko bidea eta Artiako San Juan erdiaroan hainbat erromez, eta edotariko jenden ibileren testigu. Hemengo mendietan aspaldiko artzainak ikusten ditu Gandiagak, batez ere artzainak ikusten ditu, badakigu baserriak oso gauza modernoa direla, Arantzazuko baserriak ia denak. Arantzazuko mendiak eta bideak bezala Arantzazuko santutegia ere jendez eta erromesez ikusten du Gandiagak eta kantatzen. Bertan bizi diren fraideak kantatzen ditu, edo hoien bizitza kantatzen du. Arantzazuko mutikoak, seminarieko mutikoen bizitza kantatzen du. Inguruko mendiez gozatzen duten mendizaleen
grina, mendireko grina kantatzen du. Arantzazuko arteaz eta atsedenaz asetzen diren bisitariak eta udatiarrak hoien ibilera kantatzen ditu, eta bereziki Santutegira Andre Maria bisitatu eta berari otoitz egitera igotzen diren erromesen joranak. Hitz oso gandiatarra jorana, aspirazioa, antsia, gorako beharra. Hoien joranak kantatzen ditu gandiagak, erromesenak. Eta guztien biziera eta bilera xumeak kantatzen ditu, xumeak. Jende xumearen bizitza xumea. Euskal Herritik datozen erromesak, Harrikurtz eta Gezaltzatik gora, Kurtzipizi oraino, Kataberatik behera Goierritarrak, Gailur eta Artasotik behera Arabarrak, Sandrati eta Zurkurtzeko erromes bidetik Nafarrak. Erromesena da Gandiegarentzat, nagusienik Arantzazuren historia laua. Ez zaio axola ordea Arantzazurekin zerikusia izan duten pertsona ospetsuen Okendo, Ordaneta eta horrelakoen inguruan kantaturiko edo kontaturiko historia heroikoa. Ez zaio interesatzen Gandiegari. Bereziki erromesek ekarri diote bizitza Arantzazuri. Horien otoitz eta bestiek berotzen eta bizi berritzen dute, esan dugun bezala Andre Mariaren arrizko irudia bera. Bereiek eman diote Arantzazuko Andre Mariari arrizko irudiari leuntasuna eta bizitza. Euskal jende pobre eta xumia ikusten du nagusienik Arantzazuko erromes, bizimudu neketsuak zaildutako jendea. Baina alde batera uzten du Arantzazuko tradizio luzea kontatu izan digun erromes penitentzi gogorrekoen irudi gogor eta dramatikoa. Kateak bizkarrean, belaunadeko igotzen arkaitzetan. Comúnmente carga con una pesada cruz, otras arrastra cadenas de hierro. Cuando una soga no ahoga su respiración y aros metálicos no entorpecen el uso de sus brazos y pies, idatzi zuen Lizarraldek bere historian. Alderantziz, kantuz eta elkarrekin solasonean eta otoitz isilian ikusten ditu erromesak Arantzazura igotzen Gandiagak. Badu testu bat, oi zenbat alferriko sentimendu hasten dena, argitaratu gabea. Eta bertan 500 urtetan Arantzazura igo diren erromesekin elkarrezketan baita bera, ametsetan. Haiekin bat eginda, eta haiek bizi izandako esperientzia berritu nahiz. Amets ere egiten du Gandiagak Arantzazura etorri izan diren erromesekin, 16. Bakartastidunen bilan, bide zabal barriz, arrastiko ordu ahulduan, eguzkia sartu zen atari gorritik gaueko etxe barruan. Urrun doinu bat ernezan aitzian itxartuz, justu eta apal oihartzuna norbait zetorren kantuz, gau begietan, gozatuz, nonbait iluna. Lehengo galtzada harritxue zetorrene ahotsa, apurka azita urbilduaz. Nor nahi eitekeen izan bidazti baltzoa, zer nahi sentipen ustuaz. Geldi eta zur jarri nintzan kantua entzuten. Lurra piztu egin jatan. Eundazak erromes zahar urteen barrenetik agertu irudi jatazan. Bizkaiera zidatzia.
Kantu zatoz beraz erromesak gauean. Eta Arantzazuko erromesengan Euskaldun jende xumia ikusten du batez ere. Testu ugari du Gandiagak jende hori kantatzen duena. Adierazgarrienetako jarrienetako agian Arantzazu oraindik ere hasten den olerkia da. Eta Euskaldun jendea tituluarekin emana diguna. Euskaldun jende langilea, nekazaria, naiz arrantzalia, fabrikara naiz beste edozein lantegitara doan jende euskalduna da, batez ere Arantzazura datorren jendea. Jende honek, beronek iaso zuen Arantzazu bera, Baltzategiko Rodrigo Gandik hasita, jende honek moztu zuen zura, landu zuen harria, garraiatu zuen materiala, jaso zituen hormak, ehundu zituen aldaretako mantelak. Euskaldun jende saiatu eta jasankor horiek Arantzazurekin bat eginda ikusten ditu Gandiagak historian barna, beren zoritxar eta zorionean eta beren ahaleginean. Horiena da, bereziki Arantzazuren historia, Euskaldun jendeek lagundu dute beren sosez eta beren lanaz Arantzazuko bidea irekitzen, komentu eta eliza behin eta berriro suntsituak behin eta berriro berreraikitzen auzolanean. Eta fraideekin batera Euskaldun erromesak bizi izan dute eta kantatu Arantzazuren historioa eta misterioa. Mendetan barrena, horren lekuko Arantzazuko balada eta kanta zahar ugariak, simbiosi horretan dute Arantzazuren irudia irudikatu, horren eredua landu. Erromesek fraideekin, fraideek erromesekin, eta horrela bihurtu da Arantzazu Euskal Herritarren babesleku eta topaleku. Euskaldun jendea, eta Euskal Herria ikusten du Gandiagak Arantzazun eta Arantzazuren zoriarekin bat eginda. Euskal Herria. 18. Eta Euskal Herria ikusi dut kantari, begiak barrez barre, bihotza negarrez. Euskal Herria ikusi dut amets baten pozez, otoitzez, fedez, konformidadez, apaltasunez. Erromez, erromeritan, elorri loratuen lorezko alaitasunez, aspalditako bidez bide, egun arterainoko bidez. Nahikoa, hortan utziko dugu, zer hau. Baimen ematen dit luzatzeko, badakit oso luzatzen ane, baina baimen ematen ditan peilok. Jarraituko dugu, bada ez azkena da, Gandiaga, Arantzazuko frontisaren irakurketa Gandiagarena. Goazen orain badea Arantzazuko Elizaren aurrealdea, fatxadako obra artistikoa, nola ikusi irakurri eta kantatu duen azaltzera. Olarki honetan eman zigun Gandiagak Arantzazuko Eliza berriaren, Eliza osoaren, Eliza berriaren deskribapen sintetiko trinkoa, 19. 3 dorre Arantzazu eta friso lazgarri bat, hemen dago Arantzazu. Friso buruan Andrea oinetan zerraldo duen semearen minez dela eta beherago, maisua gorpuza kaildu dakusan, apostoladu izua. Ordu asko eman ditu Gandiagak, Arantzazuko basilikaren fatxaderi begira, eta honelako espresioak ataratzen zitzaizkion. Goian amazutik galdera larri. Galdera larri bihurtua zerura begira. Ez errezin eginez zerurantz ditu begiak. Amaren oinetan seme hila. Esperantza sortu zuena, lurrian etzan da zerraldo.
Behean apostoluak hormaren kontra izututa, asaldatuta, tartean horma hutsa, hutsune nabarmen bat estaligabeko frontiz betean. Hainbat ez du ditu Gandiagak frontisen zera fatxadari buruz, Oteizaren obrari buruz, Irun gizon bakarkan bertan argitaratu ditu 5 bat poema behintzat. Besteak argitaratu gabe utzi zituen, baina horietako usteot gehienak edo antologia hontan ere aurkitu daitezke. Alegia edo parabola, herriko igarleak harrizko letra beltzez harrian idatzia. Definitu zuen Gandiagak basilikako fatxada. Alegia edo parabola, herriko igarleak harrizko letra beltzez harrian idatzia. Euskaldun jendeari eta Euskal Herriari dagokion alegia da. Eta profezia da. Herriko alegilari eta profeta Oteiza da. Pedro Nasagaztik Arantzazu aldizkarian eskainitako elkarrezketa, Oteizari egindako elkarrezketa batean Oteizak zera zioen. Yo no tengo facultad para perdonar los pecados, pero sí la tengo para recordar la realidad de nuestro pueblo en esta pared nuestra, de nuestra casa, que es esta pared exterior de la basílica. Eta aldi berean, Gandiaga izendatu zuen bere obraren irakurle eta interprete autorizatu. Heriotza beraz bakardade hutsunea horma beltzean isiltasuna etxipena ikusten ditu bai irudikatuta fatxadan nabarmen Gandiagak. Irudi bakoitzari ondamendi baten aigabea dario, oinazearen kantu ilun bat dio, bakoitzak, etxipen bat bezala ageri dala, idatzi du, dena bukatu da, hasi zuen bere olarkietako bat. 20. Ikus horma, eguzkiek alferri galtzen du. Ikus hor aurrez aurre irudiok oinazea dariela, begizuluak itzale zandi eta aurpegia gora zeruari galdetuz, zerregatik utzi gaituzu. Ez handikeriarik ez dio, eguzkiak alferrik galtzen du. Oinazearen kantu ilun bat dio irudi bakoitzak etxipen bat bezala. Ondamendi baten aigabea darie hormatik behera, lurretik desagertuz doan harri baten utsunia bezalakoa. Eta haren etorkizuneko argirik ezaren beltzura zaie urratzen horma guztia itzalduz. Giza jende euskalduna da Arantzazuk betiko bezero berresten du Gandiagak. Eta euskaldun jendearen eta Euskal Herriaren drama eta horren iraganaren eta etorkizunaren profezia dago idatzita Arantzazuko basilikako fatxadan. Euskaraz dago idatzita dio berak eta euskaldunak, euskalistunak, euskal drama eta euskararena barruenetik bizi duenak horrek irakur eta uler dezake erraz, inori galdetu gabe, bere hizkuntza berean, euskaldunaren drama bizi ez duenak ordean, nek ez du hori ulertzen. 21. Hutsune dardaraz dagoen hortaz galde egiten duenak ez daki euskararik. Hutsunean zila den hortaz galde egiten duenak ez dauka Euskal Herriarik. Hutsune latz hortaz galdetzen duenak ez du begiztatu Euskaldun amarik, ez du begiztatu Euskaldun semerik, ez du begiztatu Euskal Herriarik. Euskal Herri Euskaldunari begirako interpretazio kolektibo horretatik ordean, horretatik arantz doa Gandiaga, eta interpretazio horrekin batera interpretazio pertsonala dauka Arantzazuko fatxada berarentzat. Gutako bakoitzari dagokiona da, fatxada hori, zuretzat idatzi du, zeuri zaizu mintzo,
zeuri dagokizu profezia hori idatzi zuen. Drama lasgarria irudikatzen digu zinez fatxadan artistak, baina drama ordenatua da azken batean. Ez dago tragediarik. Bertoko aktore bakoitzak eta guztiek diraute tinko beren jatortasunean. Honetara amaitzen da, hain zuzen gordinki drama hori kontatzen digun ikus horma olerkia. Honetara bukatzen da. 22. Baina ez da hemen inor eta ezer antolagabetzen, bakoitzak iraun egiten du baizik. Jatortasun legia inor gautsi ezinez, eguzki berberarentzat arrizko desafio bat bezala. Arantzazuren erresilientzia, hitzago, nerea da, kandiak ez du erabiltzen berriagoa da. Arantzazuren erresilientzia historikoaren metafora da, Oteizaren obra. Horretaz jabetuta, bere herriari zuzentzen zaio poeta, eta tinko eta zutik irauteko eta eustera deitzen du herria. 23. Oraindik irten eta bilatu nitzake eta aurkitu eta pilatu bakardade hau hausteko lain behargin lur honetan. Ez dut esango ezin dut, ezin dugu, ezin du. Baizik ahal dut, ahal dugu, oraindik herri hain apurtua konpondo. Gandik ez da ordea, fatxadaren irakurketa existentzialista edo estoikoan geratu. Eta heriotzaren drama dena bizitzaren itxaropen bihurtzen zaio. Lurrian etzanda dagoen irudia Kristo da, jainkoa, lurraren alde hil denez gero. Eta beste guztiak zutik zerurantz daude. Azurmendik ohartarazi digunez, jainkoa hilda, lur bihurtzen da eta lurtarrak zerurantz doaz. Ikuskera berriarekin, Joseren hitza dira, ikuskera berriarekin frontis zabalutzaren balioa irauli eginda. Ikuskera berriarekin. Lehen beltz ikusi baldin bada, belztura, zabala, horma. Lehen beltz ikusi baldin bada, argirik ezaren beltzura zaio urratzen horma guztia itzalduz esan du, irakurri dugu. Orain, aitzitik, argizkoa ikusten da. Utsunen abarmenki handi hau, zergatik ez dago ilunez bestuta, galdetzen du. Kalbarioko profezia da, baina azken batez ez da heriotzaren kantua, bizitzarena baino. Itxaropenezko profezia da, eta ez etsipenezko elegia. 24 mesedez. Profezia hau historia bat baita eta historia hau profezia, dena daude gorantz oraindik bizi direnak, biziak itxaropena behar baitu bizitzeko. Hila dago bakarrik lurrerantz, lurraren alde hildenez. Hausar zaitez galdetzen ulertu ezin baldin baduzu. Zergatik idatzi du Eliza ontako atari hau, Kalbarioko profeziaz. Zergatik ditu elkartu semearen heriotza eta amaren itxaropena. Zergatik daude apostoluak zutik buruzagia zerraldo badatza. Utsunen abarmenki handi hau zergatik ez dago ilunez bestuta. Herriko ierlea herritik mintzatu zaizu. Bazekien bazeto zena, bazekien zure berri, eta heriotzaren ganako daukazun beldurra. Eta horregatik jarri ditu zutik, hilaren ondoan denak, eta hila zeharretara etzana, baina altu, egadan bezala. Zeula saitzeko idatzi du historia hau, gertatzen dena gertatzen dela, zutik irauten jakin dezazun, itxaropenetik sortzen delako bizitza. Eta horma iluna zena,
ate zabal bihurtzen da. Eliza barrura sartzeko gonbidapen eta guzti. 25. Baina jadanik aski duzu berpiztearen sinesmen lekukotasun hau, eta igaro zaitez jadanik horma honen atez. Eta horma hau den atez, edo horma hau den atez. Eta ikus berpiztea egin dia dela, ikus nola gaztetu den ama Eliza barrukoa. Ila nola den berriro aur bihurtu, eta nola berriro dena hasten den berrien berriz berriro udaberri bat bezala. Eliza barrura sartzeko invitazioa ate bihurtzen zaigu, horma dramatiko hori. Eta eskaileratik ietsi eta atea zeharkatzen duzunean, horra, sukalde berua. Non bizi berria Andre Mariaren irribarrea eta Jesus aurra altzoan bizitza berria aurkitzen dituzu. 26. Sukalde handi modura barrura edatzu prestuan, argiluna eta lilura, eta giro atsegina, bakezko xarma puntuan. Ole pela da nagusi, zapaiz lurzoruz afsidez, ole pela da nagusi, eta margoen mandatu erlasagarria airez. Lehen ere irakurri dute dugun hau, ez da? Repikatzen ari garen bai. Beirateek fineralgia kolorezko musika da, argilunean argia gorteiatuz askotara, Virginaren irudia. Sukalde bero horretan Andre Maria irribarretsua erromez eta bisitariei harrera egiten. Arriskoa zara poemaren oihartzuna dakarkigu askoz geroagoko beste olarki txiki honek. Eskuz idatzita eta itxura zamaitu gabe utzi zuenak. 27. Arantzazu harri da eta harri zarazu, harri-harrigarria. Arrizko Andre Mari samur eta irripartzu adoragarria. Arrizko leialtasun adikor estia, elorri harritu, betiko irria. Eta bukatzeko hemen Jose Azurmendi Gandiaga poetaren eta Gandiaga fraidearen arteko eskizofrenia modukoa ikusten du. Bi irakurketa edo Oteizaren fatxada interpretatzean. Ikus horma da poema bat eta ikusten duzu olerkia bestea, bien arteko olako eskizofrenia modukoa ikusten du. Eta bien arteko konparazio formalak ere behar bada horixe erakusten duela dio. Zalantzarik ez Gandiagak bizi duela tentsio hori. Horma horren aurrean, dramaren aurrean eta esperantzaren, eta bere testuetan bizi du tentsio hori, bere bizitzan ere bai Gandiagak. Baina zenbait kanta ez ote du sortu Gandiagak bizitza goraipatuz. Eta zenbat kanta Kristoren piztuera kantatuz. 23 behintzat kontatua ditut piztuerari buruz. Horretan utziko dugu, zera, eta ia bukatzera jo behar dugu, Bai, berehala bukatuko dugu, Arantzazu berria. Luis Villasantek, 1954an, aldertan, Salvatore Michelenaren ama semeak Arantzazuko kondairan, eta Arantzazu euskal poema liburu ez ari zela idatzi zuen, le han consagrado como el intérprete, a Michelena, le han consagrado como el intérprete calificado del sentido espiritual de la historia de Arantzazu. Urte haietan, ari zen ordea Arantzazu berria ernetzen. Eliza berriarekin batera.
Eta artistekin sintonian hor tartekatu zen gure Gandiaga poeta. Sintonian eta nolabaiteko sinergian bereziki Oteizarekin. Poeta berriaren ikuspegi pertsonala Arantzazuko Andre Mariari, santutegiari eta irakurleari buruz eta lurraldeari buruzkoa, eta artisten espresio estetikoak bateratu egin ziren. Arantzazuren bestelako irudia eta ikuspegia aurrera begirakoa, ez bakarrik atzera historiari begirakoa, aurrera begirakoa sortzeko. Eta hori Arantzazu berria. Eta horren ahots, kantari eta eragile gertatu zen Gandiaga, seguruenik berak jakin gabe. Jose Azurmendik idatzia duenez, Arantzazu ikusteko eta sentitzeko modua gu guztioi aldatu digu Gandiagak urteotan. Arantzazuko erligiositateari hite berri argitsu bat, estetiko eta realista eman dio. Arraz gizatiarra, telurikoa. Paisaiari eta lekuari balio simboliko berri bat, lurra eta gizakiaren fede betidanekoa bateratuz, historia baino harago eta onago zabalik, eta berdenboran, konkretu, laneko jendi xumiaren unibertso dolmenetatik Ama Birjinaren elorriraino dena bat. Joseren Azurmendiren testua. Arantzazuko lurraldea eta paisaia itxura berritzearekin batera humanizatu egin digu Gandiagak eta humanizatuz espiritualizatu. Arantzazu lurtarra, harritarra, Arantzazu elorria. Tradiziok historiografiak eta historia eta espiritualitate mirarizaleak markaturiko Arantzazuren ikuspegiak gaindituz, eta Mitxelenak bere poeman Arantzazu historiko epikotik, Mitxelenaren Arantzazuren ikuspegi epiko heroikotik aldenduta bestelako Arantzazu berria lurrean eta jende arruntarengan errotua ikusi eta ikusarazi digula uste dut Gandiagak. Zer da baina Arantzazu berria? Arantzazuren irudi berrikuntza nabarmen bezala ikusi du jendeak 20. mendearen 2. partean, 1950 urteetatik aurrera, Eliza berria eraikitzearekin eta osatzearekin batera bertan piztu eta gorpuzturiko mugimendu artistiko, literario, kultural, espiritual. Arantzazu berria esamolde finkatu Mariano Errastik egina digu seguruenik bere Subida Novo Arantzazu berria bidean gora liburuaren tituluan. Gandiagak ez zuen erabili eta seguruenik Mariano Errastirena da. Arantzazu berria zeintzuk dira bokatzeko Arantzazu berri horren adierazgarriak eta Gandiaga ikusiz orain hau nere gogoetatxoa da bukatzeko. Batetik berrikuntza nagusiena noski eta funtsezkoena Eliza berria bera da, bere espresio artistiko guztietan. Eta Elizarekin batera, santutegiaren inguruko bestelako eraikin eta urbanizazio horren bidez irekitako espazio berriak. Norbaitek esan izan du naturaren aurka eraiki zutela Arantzazu historian barna. Arantzazuko eraikuntza berriak, ordea Arantzazuko paisaia eta naturan integratuak eta bat eginda daude. Bigarren esango nuke Andre Mariaren tailuaren irudi berria, bere arrizko naturaltasunean, Elizaren barne soildu, baina beroaren eta abaside kosmiko ederraren erdigunean ipinia irudi hori, elementu funtsezkoa da, nire ustez, Arantzazuren ikuspegi simboliko eta espiritualitatea markatzerakoan. Hirugarren, Basilika berriko liturgia berritua,
Vatikanoko kontzilioak irekitako espiritu eta bidetik, urte hauetan, duintasun handiz eta dotoreziaz ospatua, herritarren partaidetza biziari leku handi emanez, Elizkanten sorkuntza aberatsa Arantzazu egina urte hauetan, elementu importantea dela uste dut Arantzazu berria hori definitzean. Laugarrenik esango nuke euskal gizarte sekulartuetan hitzari begira irekitasunez espazio eta topagune berriak eta berrituak, Gandiega topagunea, Asoiz topagunea, Elizabera, proiektu sozialetarako naiz kultur ekimenetarako arte lehiaketak eta erakusketak, ekitaldi musikal eta kulturalak, edota bilaketa espiritualetarako, asisto, espiritua, pluralean jarri dut, ze bestelakoak ere suspertu direlako, asistopagunea, misterioa, eta azkenik esango nuke Arantzazuko lurraldiaz gozatzeko mendizale eta naturazale ororentzat antolaturiko espazio eta zerbitzu berriak, parke naturala, parketxea, aterpea, ibilbideak, Arantzazu berria. Eta horrek denak Arantzazuren irudia berritu du eta Arantzazuren irudikapen soziala aldatu du. Arantzazu modernoa, Arantzazu irekia, Arantzazu estetikoa, Arantzazu ekologikoa. Hori da Arantzazu berria. Gandiagak bere poesiaren bidez, artisten Arantzazu berria interpretatzearekin batera, Arantzazu bere osoan natura, kultura, espiritualitatea irakurtzeko eta ulertzeko simbologia berria eman zigulako Gandiagak berak. Eta orduan bukatzeko oraingoan bai, Gandiagak bere bizitzaren azken aldian, 2018an, konposatu zuen Arantzazu ederraren kantika generala. Arantzazu ederra da, zein kanpotik zein barrutik. Arantzazu ederra da, barrutik miresgarria, zoragarria kanpotik. Kanpotik zoragarria Arantzazu zer paisaia, gertutik zein asagotik. Orografia artega, landareria zardaia. Landareria zardaia arkaitz gabeko lurretan, landareria zardaia. Tartean haitz erraldoiak kararrien zilarretan. Arantzazu zein kanpotik zein barrutik ederra da, edozein ikuspuntutik kanpotik gustagarria, barrutik gustu bera da. Lehenengotik erakartzen zaituen arkitektura zaizu galanki azaltzen, amaren etxen azaiko sukalde handi modura. Eta jarraitzen du lehen irakurri ditugun sukaldeari buruzko bertsoekin. Bueno, nahikoa da, uste dut.